konzertadua gara eta ez notiziak kontatzera gatoz. Bitxikeriak eguraldiak kirola eskolakoa, bihotzekoakin eta gure medikoarekin. Gauza interesgarriak kontatuko ditugu. Lehenik eta behin bitxikeriak erreportegin konektatuko gara. Aurrera, zara zian! Ez dakit osotan enteratu nahi zen, dragoi bat agertu zen Eibarren. Ea norbait ikusten dugu galdetzeko. Begira dago neska bat, guazen azkar! Kaixo! Kaixo! Enteratu zara dragoi bat agertu zen Eibarren? Bai, nik ikusi nuen. Nolakoa zen? Gorria eta oso handia zen eta soa botatzen zuen ahotik. Beldurra pasatu zenuen? Ba ez egia esan. Bueno, eibartarrak, hori zen guztia. Orain, eguraldiaren erreportagiarekin konektatuko gara. Aurrera zarata jiri! Hori zarara ez eta gauko eguraldiaren bere emango dizuet, beraz adi ikaitzarekin gozokiak erori dira, eguzki ordina atera da, bihar -30 termometroa egingo ditu, horregaitik ondo babestu hotzetik. Orain alkidarekin konektatuko dugu. Ea zer kontatzen digun. Kirolaren inguruan. Aurrera! Kaixo guztioi, gaur kirolaren inguruko bidez notiziekin nator, eta hau baieztatzeko bi kirolari elkarrizketatuko ditut. Liri saskibaloiko jokalari bikaina da eta Jaziel tenislari aparta. Liri, azaldu zen modu arrarotan jolasten duzuen saskibaloian. Saskibaloian jolasten dugu oinarekin eta zapaletik txintxez egoten gara. Oso bertigarria da. Benetan, ikustera joan barko naiz. Bai, zatoz, gonbidatuta zaude. Eskerrik asko, eta zuek Jaziel nola jolasten duzuet tenisean? Guk igerileku batean jolasten dugu. Pelota eskon eramaten dugu eta raketari jo behar zaio. Benetan, ze kirol aldrebeza! Bai interesgarria, eskolako erreportaiarekin konektatuko dugu. Aurrera, Jon Jimenez! Gare mailako ikaslek lan gehiago ez egitea erabaki dute. Eskola berrituko dute, patioan piztina eraldoi bat eraikiko dute. Txirista altu batekin maiatzetik aurrera denok gozatuko dugu. Orain bihotzeko erreportarekin konektatuko dugu. Aurrera, Xabi! Ni Sabinaz eta Eibarko bitxikeri batzuek kontatuko dizkizuet. Aitana abeslari Eibarrera etorriko da. Ekain 23 San Juan zuak kontzertua doainik izango da Eibarko hondartzan. Alkateak Eibarko bakoitzari 20.000 euro emango dizkizue. Laster Eibar oraindik eta herri handiagoa izango da. Gure medikoarekin konektatuko gara. Aurrera, Lasne, edo gure medikoa esan behar dut. Aurrera ba! Ni Lasne eta medikoan eta bi gauza argi enteratu naiz. Begira hor dakago eskatea, guazen galdetza berrenteatu diren. Kaixo! Kaixo! Zenek izan den txutxa oso gumagarra direla, egunan 50 jan behar dira. Benetan? Ba, eta orain aste bat enteratu nintzen fruta oso txarra dela, pozoitzoa dela eta... Ene, eta izan fruta jat behar naute. Seguro nire hortza txantxareak fruta kulpa dela. Begira, beraik egiten, baina orain deno dakizuen, kontuz frutarekin. Orain musikaren inguruan hitz egingo dugu. Izan ere, atzo Grammy sariak banatu ziren Los Angeleseko Crypto.com arena aretoan. Aurtengo Grammy sariaren irabazlea euskalduna dela esan behar dugu. Hain zuen ere Azkoitiarra. Bere atzoko emanaldiarekin uzten zaituztegu. Zorionak munizio. Espero dugu gaurko desnotiziak gustatu izana. Agur bero bat!